bat gara. Eta eroski konsumerreko aldizkari bat esango dizuegu. Janari bat zenbat eta gustariago gehiago jango du. Eta gozerik gabe ere bai. Bilboko unibertsitateko ikasleak banatu dute janaria gure gustukoak direla. Eta banatu dute gehien gustatzen zaigun elikagai. Eta hiru osagaiak indartzen dute hauek. Zapore osagarriak, azukreak eta gantzak. Hiru osagai horiek ez dira arriskutsuak gure osasunarentzat. Eta banatu dituzte guk janari ona jateko. Eta hainbat itxura, textura, lurin eta zaporeekin daude. Jatearen plazera. Greziar filosofiaren ustez, plazerak eragin egiten dio gure jokabideari eta etorkizuneko ekintzak. Eta moldaerak eta aukerak moldatzeko gaitasuna du. Goza regulatzeko prozesu bat dago eta prozesu hori aski konplexua da. Energia oreka kontrolatzen baitu. Garune erregulazio homeostikoa izaten zaio. Haren zeregina izaten da gastatzen dugun energia eta jakiekin barneratzen duguna. Gorputzeko hainbat substantziak parte hartzen ditu horretan. Elikagaiak egingarriena gai dira legeteko moduari eragoteko. Eta hor sartzen dira jokoan kaloria ugariko elikagaiak elikagai gazia. Ikertzaileak dionez animaliok energia behar dugu sustantzia oso eta gazia hartzeko eta aldiz eztu egiten ditugu. Sustantzia oso necesario da. Zapore gozoak garrantzitsuenak dira, zapore gozoak eta gaziek dira. Aldiz adierazten dute elikagai horiek mantenugarri garrantzitsuak bizirik irauteko. Apio gordinak kaloriko gutxi ematen ditu pisu unitate bakoitzeko 0,11 kalzioko gramoko eta beraz energia distante txikiago izango du adierazi txokolateak baino 5,9 kalzioko gramo. Stefan Houghton doktoreak Montreal Unibertsitateko nutrizio sailekidea dauka gatza eta azukre igari dituzten elikagaiak hautatzeko joera hau da energia deitze handitzea. Orain aldiz
eta ugari eta oso eskura dago munduko zenbait lekutan, eta gehiegi jateko ora izaten da.